basogintzan eragin nabarmenena da fenologia aldaketa, ez? Zelan eragin dutzen bero aldixeak, zelan eragin dutzen hazkuntza perioduak lusatziak gure inguruan dauzkogun espezie desberdinei. Gero gainera horrekin lotuta dauz aldaketak egon diez batez be zetasunan dinamiketan eta neguen hotztasunien, ez? Eta 2018ko gaixotasun kaos hori, ero aurten ikusi dugun berriro, aurten igaz, 2023an ikusi gauen igoera, diplodiapine izeneko gaitz batekin gora josabela, oso zuzenien lotuta daz dinamika hauekin, ez? Diplodian kasuan gero gehitzen da gainera igaz egon ziren ekaitzak, kaskabar ekaitzak, ez diela berez zoikoak, lehenautik gaixotuta zauen baso baten gainean jauzterako orduan, ero kasu honetan intxiniz zail landaketa horren gainean jauzterakoan, gaixotasuna ugaritu ina eta badau oso larri, ikusten dugu. Horri lotuta, epelaua izateak dakar hegoaldetik, ero beste leku batzetatik, etorri beharrez lirak ezen gaitzak, ero bertan dauzkogun gaitzak eta izurritiak inpaktu ondixo daukitzia. Hori guk erronka bezala ikusten dugu, aukera bat bezala, horrek eskatzen duzku, aipatu dugun bezala gaur egian, luzerako plangintza bat, eta luzerako horreko plangintzen aldaketako gortzen doien enean, bestelako basogintza eredu batzuk sartzia. Zertarako aldaketa horiei aldoun eta hobetuen erantzuna ahalik zeteko, ez? Aldaketak egon egongo diez, eta horrei frenten ditzau, nahi baldin badugu ekosistema zerbitzu berdinak itxearen. Zentzu hortan, gu jarraitzen dugu bestelako basogintza eredun alde eta bertako espezien alde, batez be, daukien aniztasun horrek emoten duzkulako egokitzapen ahalmen handixaua. Eta zerbitzu horrek emoten jarraitzeko ahalmena.